Bideo honetan STEM arloaz eta arlo horretan berdintasunari eta generoari lotutako auziez hitz egingo dugu. Horretarako, hasieran sarreratxo bat egingo dut, gero berdintasuna eta generoari lotutako zenbait kontzeptu eta errealitate aipatuko ditut, ondoren STEM eta generoa lotuko ditugu eta ondorioekin itziko dugu. Sarrera gisa, zein da testu ingurua? Nolabait ematen da paradoxa bat. STEM profesionalen eskaria etengabe gorantz doan une batean, STEM arloko ikasketetako matrikulazio kopurua etengabe beherantz doa. Alegia gizarteak eta enpresek gero eta behar gehiago duten une batean, ikasleek gero eta interes eta motivazio gutxiago dute STEM arloko ikasketetara gerturatzeko. Horrek sortzen duen egoerarekin. Era berean, STEM arloan genero arrakala oso nabaria da. Genero arrakala hori gizartearen baitan dauden genero lorroletan oinarritua dago eta horrek sortzen du egoera bat non bestela ere gazteek eta batez ere mutilek oztopoak sentitzen badituzte ere STEM arloetara gerturatzeko, nesken kasuan eta emakumezkoen kasuan oztopo gehigarriak daude, hain zuzen beraien genero rolari lotuak daudenak. STEM arloa genero ikuspegitik aztertu aurretik, garrantzitsua da berdintasuna eta generoari lotutako zenbait kontzeptu edo oinarrizko kontzeptu argi izatea. Lehena patriarkatua litzateke. Ia gizarte guztietan ematen den sistema bat da, antolamendu sozialerako sistema bat, nun maskulinoa denaren hegemonia ematen den eta non gizonezkoak emakumearen gainean egiten duen dominazio batek ezaugarritzen duen. Horren aurrean, patriarkatuari zilegitasuna kendu eta patriarkatu hori suntsitze aldera, berdintasunean oinarritutako mundu bat eraiki nahi duten feminismoak daude. Eta pluralean esaten dugu korronte teoriko eta mugimendu sozial ezberdinak direlako eta mundua aldatu nahi duten neurrian eraldatzaileak direlako. Matxismoa aldiz, sinismenen eta jarreren multzo bat da, zeinak gizonezko emakumearen gainetik kokatzen duen eta zeinak femeninoa denaren desvalorizazio bat egiten duen. Horrekin batera, mikromatxismoak ere kontzeptu gisa ezagutu beharko genituzke. Alegia, matxismoari lotutako jarrera sotilak eta egunerokoak direnak, normalean identifikatzeko zailagoak direnak, adibidez bileretan nola emakumeei gehiago eteten zaien gizonezkoen partetik alderantziz baino, edo nola eremu sozialean gizonezkoek azalpenak emango dizkieten emakumeei gauzak jakingo ez balituzkete bezala, ez? Horri mansplaining deitzen zaio adibidez, edo eta emakumeen lorpen sozial edo profesionalei baliorik ez ematea, hain zuzen dena beraien itxura estetikoaren edo itxura fisikoaren lorpen gisa kokatuz, ez? Eta horrekin guztiarekin lotuta dago androzentrismoa ere, ez? Androzentrismoa da maskulinoa erreferentzia zentral gisa hartzea, alegia dena aztertzea gizonezkoaren begiradatik, femeninoa bigarren mailan kokatzea eta askotan ikusezin bilakatzea, eta esperientzia maskulinoa ulertzea unibertsal gisa, ez? Eta hortik egitea lan, azterketa, ikerketa eta guztion zeregin guztiak. Era berean garrantzitsua da ulertzea generoa sozialki eta kulturalki eraikitzen dela. Alegia, generoan oinarritutako zenbait jarrera ditugu, naturaltzat jotzen ditugunak, baina horiek naturalak izatetik urrun egon eta sozialki eta kulturalki eraikitzen dira. Nola eraikitzen dira? Sozializazio prozesu bereiziak ditugulako emakumeek eta gizonezkoek. Alegia, oso txikitatik, jaiatzen garenetik, gure sozializazio prozesuak baditu ezaugarri batzuk gizon eta emakume egiten gaituztenak. Alegia, honekin esan nahi duena da, generoaren eraikuntza soziala ematen denean, patriarkatuak ez ditu bakarrik emakumeak sortzen modu batekoak, baizik eta patriarkatuak gizonezkoak ere modu batekoak sortzen ditu. Eta hortaz, generoa aztertzen dugunean, gizonezkoez eta emakumez ari gara eta horien sozializazio prozesue bereiziek sortzen duten egoeraz. Egoera hori diskriminazioko egoera bada, desberdinkeriak ematen direlako genero ikuspuntutik, hain zuzen ezaugarri maskulinoek, ezaugarri femeninoek baino balio gehiago
dutelako. Bai? Hortaz, eraikuntza hori ematen den neurri berean, emakumeari ematen zaio gizartean leku bat, ematen zaizkio lan batzuk, ematen zaizkio jarrera batzuk, eta horiek guztiek dute balio gutxiago gizonezkoei esleitzen zaizkien espazio, lan eta jarrerek baino. Horren guztiaren aurrean, generoaren eraikuntza sozial hori nolabait deseraikitzeko sortu da queer teoria, non generoaren eta sexualitatearen arau sozialak eta baita kategoria bitar tradizionala ere zalantzan jartzen duen eta generoaren deseraikuntzaren aldeko aldarria altxatzen duen. Generoaren eraikuntza sozialarekin oso lotua dago lanaren sexuaren araberako banaketa. Nabaria da emakumeek eta gizonek lan desberdinak egiten dituztela eta lan horiek balorazio desberdinak dituztela, bai ekonomikoki, bai sozialki eta baita noski simbolikoki ere. Alegia, emakumeek balorazio ekonomiko eta ospe edo prestigio txikiagoa duten zereginetan eta enpleguetan dihardute hein handi batean. Honekin lotuta garrantzitsua da lan produktiboa eta lan erreproduktiboaren banaketa hori ere ulertzea. Lan produktiboak erreferentzia egiten dio truke ekonomiarekin lotuta dauden diru sarrerei eta hor sortzen den mugimendu guztiari eta hor dauden enpleguei. Aldiz, lan erreproduktiboak pertsonen bizitza eta ongizatea zentroan edo erdigunean jartzen duen lan guztiari egiten dio erreferentzia eta hortaz, pertsonak eta etxea edo bizigaren etxea zaintzeaz dihardu. Esan gabe doa, normalean lan produktiboa gizonezkoari lotzen zaiola, naiz eta azken urteetan emakumeak ere lan produktiboa edo lanerako urrats hori eman dugun, baina oso garrantzitsua da ulertzea oraindik ere lan erreproduktiboak, alegia pertsonen bizitzak eta ongizateak, bizitzaren sostenguak nolabait jarraitzen duela emakumeen zeregin gisa ulertua izaten. Honekin batera, garrantzitsua da segregazio horizontala eta vertikala aipatzea. Alegia, lana modu ezberdinean egiten dugula esaten dugunean edo lan desberdinak egiten ditugula, batetik esan nahi du segregazio horizontala ematen dela, alegia, sektore ezberdinetan lan egiten dutela oro har emakumeak eta gizonezkoek, normalean edo gehiengoan emakumeek zerbitzu sektoreari erantzuten diote eta industrian askoz gizonezko gehiago daude. Eta era berean segregazio vertikala ere ematen da. Alegia, posizio hierarkiko ezberdinetan kokatzen direla emakumezkoak eta gizonezkoak. Hau gerta daiteke erakunde baten baitan edo gerta daiteke sektorearen barruan, bai? Eta hor aipatzen dira nolabait kristalesko sabaia, tantaka doan odia eta gixako elementuak edo kontzeptuak, bai? Eta horrekin guztiarekin lotuta dago soldata arrakala, ez? Beti aipatzen delako gizon eta emakumeen arteko soldata arrakala nabaria dela eta oraindik horrela izaten jarraitzen duela. Soldata arrakala gizon eta emakumeen arteko diru sarreren batazbesteko aldeari deitzen zaio. Noski oso lotua dago segregazioari, alegia sektore batzuetan gehiago irabazten da beste batzuetan baino, edo erakunde baten barruan gehiago irabazten da posizio batzuetan besteetan baino, eta hortaz segregazio horizontal eta vertikalak eramaten du azkenean emakumeen diru sarrerak txikiagoak izatera, eta era berean garrantzitsua da ere ulertzea lanaldi partzialak edo lanaldi murriztuak oraindik ere gehiengo handi batean emakumeen esku geratzen direla. Beste kontzeptu garrantzitsu bat intersekzionalitatearena da. Errealitatea, bizi dugun errealitatea oso konplexua da eta aurrerapen teoriko eta kontzeptualak beharrezkoak izan dira errealitate hori ulertzen laguntzeko. Horietako bat da intersekzionalitatea. Intersekzionalitateak dio generoak ez duela modu bakartuan edo isolatuan jarduten. Alegia, generoarena ez dela diskriminazio mota bakarra, baizik eta diskriminazio eta zapalkuntza gehiago daudela, ez? Beste faktore batzuek diskriminazioa sortzen dute ondorio gisa, izan klase soziala, izan etnia, arraza, gaitasunak, adina, modu askotako edo mota askotako diskriminazioak edo zapalkuntzak egon daitezke. Eta intersekzionalitateak esaten duena da diskriminazioak ez direla batzen. Alegia, emakumea izateagatik eta arraza zehatz bateko izateagatik ez daukat diskriminazio bikoitz bat edota beste diskriminazio bat gehitzen badugu hirukoitz bat. Bai, intersekzionalitateak dioena da zapalkuntzen arteko erlazioa ulertu behar dela eta hortaz pertsona bakoitzarengan zapalkuntza horiek
bere esperientzia propiotik sortzen dutela diskriminazio bat eta bakarra, edo esperientzia bat eta bakarra. Alegia, eremu batzuetan izan gaitezke zapaldu eta beste eremu batzuetan izan gaitezke zapaltzaile. Eta pertsona batzu dituzte diskriminazio ezberdinak pairatuko dituzte, baina beraien erlazioaren eta bere esperientziaren arabera diskriminazio horrek sortuko dituen ondorioak ezberdinak izango dira. Intersekzionalitatea oso lagungarria da, esan bezala egungo errealitate konplexua ulertzeko, oso interesgarria izan daiteke politika publiko berdinzaleak eraikitzeko, baina egia da intersekzionalitateak erronka handi bat ere suposatzen duela, maila individual eta kolektiboan eskatzen digulako non gauden aztertzea, alegia zein eremutan garen individualki eta kolektiboki zapalduak eta zein eremutan garen individualki eta kolektiboki zapaltzaile. Hortaz, intersekzionalitateak kontzeptu bisa bere bidea egingo du eta oso garrantzitsua da genero eta berdintasunaren eremuan kontutan hartzea. Beste kontzeptu interesgarri bat maskulinitate berriak deitu dena da. Lehenera aipatu dugu sistema patriarkalak ez dituela sortzen soilik emakumezkoak eta ez duela zehazten soilik emakumezkoak nolakoa izan behar duen edo eta dominazio egoera batean egon behar duela. Sistema patriarkalak era berean esaten du gizon bat nola bihurtzen den gizon. Eta gizonezkoek orain dela gutxi arte ez dute inongo premiarik sentitu beraien maskulinitatea zalantzan jartzeko edo eta maskulinitate hori zerren gainean eraikitzen den zalantzan jartzeko eta hori buruzko gogoeta egiteko. Deigarria da, adibidez, 2023an CISek egindako ikerketa batean, nola gizonezkoen 94%ak dioen, hain urrun iritsi dela emakumeen berdintasunaren sustapena non gizonak diskriminatzen ari diren, ez? Alegia, azken urteetan feminismoak emandako urrats guztiekin eta gizartean eman diren aldaketa guztiekin, oraindik ere gizonen 10/4 pentsatzen dute beraien maskulinitatea ez dela zalantzan jarri ere egin behar eta gainera diskriminatuak izaten ari direla, ez? Bada datu garrantzitsu bat honetan ere aurrera egiteko. Azkenean, patriarkatuak gizonezkoak eta emakumeak sortzen dituen heinean, emakumeek egiten dutenaz aparte, gizonezkek egingo dutenak ere, funtsezko elementu bat delako gai honetan aurrera egiteko. Maskulinitate berriak aipatzeko ezinbestekoa maskulinitate hegemonikoa definitzea. Maskulinitate hegemonikoak bereziki bi ardatz ditu. Bat, femeninoa ez izatea, alegia ez izatea emakumezkoa, ez erakustea emozioak, boterea edo indarra baizik, eta bestetik ez izatea homosexuala edo heterosexualitateari lotzea. Ez desiratzea beste gizon batzuk baizik eta emakumea izatea bere desiraren helmuga. Bai? Esan dudan bezala, gizonezkoen rola funtsezkoa izango da gizarte berdinzaleago bat eraikitzeko, ez baita nahikoa izango emakumezkoek egin dezakegunarekin, ez? Eta hortaz gizonezkoek beren burua berrasmatzeko, beren burua gizon gisa berdefinitzeko lan bat egitea ezinbestekoa litzateke. Hain zuzen, maskulinitate hegemonikoak gizon mota bat sortzen duelako eta orain arte urte luzeetan zehar ezberdinak ziren edo hegemonikoa den horretatik ateratzen ziren beste maskulinitateak baztertuak izan direlako, ez? Eta hortaz, oso garrantzitsua da maskulinitate berriak sortzen ari diren garai honetan gizonezkoen rola funtsezkoa dela ulertzea. Edozein kasutan, benetan ulertu beharko genuke maskulinitate berriak, ustez gizonezkoen aldaketa bat edo ustez feminismoa besarkatzen duten gizonez osatua dagoen mugimendu bat dela esaten da eta ustez esaten da hain zuzen oraindik ikusteke dagoelako benetan aldaketa individual bat den edo benetan aldaketa egiturazkoa den. Alegia, argi izan behar dugulako maskulinitatea aldatuko baldin bada, baina hori egingo baldin bada maila individual batean bakoitzak bere gizon izateko modua berrasmatuz, baina ulertu gabe hori kolektibizatu behar dela, patriarkatua dela azkenean maskulinitatea hegemonikoa behintzat eraikitzen duena eta hori maila individualean soilik egite baldin badugu, egingo dugun gauza bakarra dela patriarkatua modernizatu. Alegia ez dugula patriarkatua inongo momentuan ez zilegitasunik gabe uzten, ez da suntsitzen ere, ez? Hortaz, maskulinitate berriak kontzeptu garrantzitsua da,
maskulinitate berrien eraikuntzatik aldaketak etor daitezke, baina aldaketa horiek etorriko dira baldin eta individualak izan ordez, benetan egiturazkoak eta kolektibizatuak baldin badira. Beste kontzeptu garrantzitsu bat, eta azkena kasu honetan, hizkuntza ez sexista izango da. Ulertu behar duguna da, maskulinoan hitz egiten baldin badugu, maskulinoan pentsatzen ari garela, eta hortaz, maskulinoan pentsaraztera eramaten dugu gu entzuten ari dena. Hortaz, maskulino generikoa erabiltzea saiestu beharko genuke. Horren ordez, hizkuntza inklusibo bat beharko genuke. Ez bakarrik genero ikuspuntutik, baizik eta gizartea osatzen duten pertsona guztiak ordezkatuko dituen hizkuntza bat. Alegia, entzuten gaituenak gure diskurtsoaren barruan kokatu behar du bere burua. Era berean, ahozko hizkuntzatik haratago, irudiak ere ondo hautatu behar ditugu. Alegia, irudiek dute esanahi simboliko bat, beraiekin batera doazen hitzek baino askoz indarra handiagoa dutena. Alegia, ikusten dugunak, naiz eta norbait argazki hori deskribatzen egon, ikusten ari garenak askoz pisu handiagoa du. Eta hortaz, guk komunikatzen ari garenean, erabaki asko hartzen ditugu. Erabakitzen dugu ze hitz erabili, erabakitzen dugu ze irudi erabiliko ditugun, eta hortaz, hartu beharko genituzke erabaki batzuk gizarte inklusiboago eta berdintzalago baterantz bidea egiten lagunduko digutenak.